Hara, zein herri da tontor honetatik ikusten den hori? Errenderia dirudi, Gaspar. Zu beti jara lehena eta topatzen duzunoaren beri ematen, Meltxor. Ez duzu gero bidaia aspergarririk. Ze erremedio, aizu, eta Baltasar atzean al duzu? Ez genuen ba bidean galduko. Hemen naiz, Meltxor, txintxo-txintxo, Errenteriako haurrak bezala. Ai ene, zenbat lagun ditugun Errenterian, urtero kaleak betetzen dituzte gure zain, eta aurten ere postaria hasi da dagoeneko gutunak jasotzen. Noski, nola ez ditu jasoko ba? Egoera honek ez die ilusioa itzali eta elkar ikusteko irrikitan gaude. Merezi du urtero halako bidai luzea egitea Errenteriako haurrei bisita egiteko. Aurtengo bidaian birusa dela eta egoera zail asko aurkituko ditugu munduan zehar. Baina seguro nago Errenterian laster guri bidea erakusten digun izarra bezala dizdira egingo duela berriz. Seguru nago, Meltxor, eta badakizue zergatik? Ea, zergatik? Bota ba! Ba, bidean zehar keinu polit asko aurkitu ditugulako. Maitasuna, errespetua, banatzea, laguntasuna. Izan ere, jasan dituzten aldaketa guztiek elkar maitatzen irakatsi diete, eta alaitzeko moduko berria da hori. Arrazoia duzu, Baltasar. Errenteriar askok ondo erakutsi du badakitela nola jokatu behar den garai gogor honetan. Hala ere, baten bati ikatza utzi beharko genioke, ea gainerakoengandik ikasten duen. Aizue, eta nola sartuko gara ba herrian jendetza handirik topatu gabe? Musukoarekin ibili arren, aurten ezin dugu elkarrekin lan egin. Beno, herrira hurbiltzen garenean banatu eta bakoitza auzo banatatik sar gaitezke ezkutuan, Errenterian, bat erdigunetik, beste bat Beraundik eta bestia Fanderiatik. Zer deritzozue? Primerako ideia, Gaspar. Horrela ez dira kaleak jendez beteko eta erakutsi duten elkarrenganako maitasun hori itzuliko diegu. Ze ondo, horrela elkar ikusiko dugu, baina arriskurik gabe. Ai ene, lanpetuta ibiliko da ordurako gure postaria. Ziur nago eskaera asko izango ditugula. Ea, aurten ere zapata garbiak uzten dizkiguten eta edatekoaz gain hidrogela jartzen diguten. Tira ba, Meltxor, segi trakatan-trakatan izarrari jarraika, azken mendiak besterik ez zaizkigu gelditzen eta.